Nik uste txikitatik ja hor nekan zerbait. Gaina amai beti esaten nion, nik abeslari nahi izan, da dantza ingoet, ez dakit zein goet, bueno, ez dakit, ni izan nintzen, zeruna, benga, musika eskola nahi dut jun, eta gaina hola izan zen, ama musika eskola nahi dut jun, urte bete berandu hasi nintzen gainea, eta hori, nik nahi nulako, baina ez dakit zein izan zen arrazoia. Ondo esan. Eta pixkanaka, ja taldetan hasi ginen nian Oizumarten, esan dezu bezala, lehenengo kontzertua, eta ez dakit, nik hoi nahi nun, ez, baina betire esaten dizue, baina hoi hobi bat da, eta musikari izatea, da orduan nekan beti bigarren plano baten bezala, nik kantatuko gustatzen zaitelako, baina enaiz ezertaiatuko, no, pixkatola. Eta igual izan zen, estatu batuta jun, eta hor ja benetan esan nola, bueltatu eta nik talde bat inberdet eta abestu nahi dut. Bai, egia esan nire gurasoei musika izugarri gustatzen zaie, bilei, beti entzun izan due musika pila bat, baina bai, nire familin, baina familik guztin ez da inor instrumentu bat jotzeuna, abesteuna ez errez. Hemen Zumarten abes batzako irakasleakin kantoko klase batzuk eta hartu nituen, baina kanto moderno, nahi gustatzen zitzaiten bezala, lehenengo aldiz estatu batutan eukinun aukera ikasteko. Eta asko hobetu nun, nik uste, eta orduan horri izan zen horixe, salto bat bezala esan nola, igual hau bakatit. Bai, egia esan hasieratikan, bilokaz eginala kantu egiten eta bar, ez da bai da duki genuen, ze izen jarriko jo nola ingo deu eta isak zeon, esatezula, Natali jarri berdi jo, ze zua izaiten letrak, zure zea da, zure proiektua bezala nina hemen laguntzeko. Beti gola esatezian. Eta esan, bueno, bale, Natali. Baina garbi genekan bai hasieratikan, naiz eta Natali izen euki eta bar talde bat nahi genula. Osea, bai, zala Natali, ni nitzalako irudi, ez da esperatu. Jendian aurreko irudi hoi ez, Natali da, Natalin kantadia edo letrak edo nahizuna, baina atzetikan talde bat izango ginela. Eta pixkanak hasi ginen, hori, taldekideak bilatzen, ze kantak bagenezkan, grabatuta genezkan ordenagailun, eta zeta genuen, eta bain, taldekidea bilatu beharko ja. Eta, hoxe, elkartu ginen Gorka, Olaia, oain ja ez da hola gurekin, baina, Olaia, eta azkena Andres, bajista lortzi izan zen, gauza zailena, ze gutxi daude. Eta orduan, bat ditzein da, ez da gizema taletan nago, eta ez dinez konprometitu da beste bat. Eta azkenean Andres, eta oso ondo. Egia esan, denok oso ondo enkajatu dugu, eta nik uste elkar konpenetratze gala, edo batek ez dakana bestea daka, eta ez dakit, ni guztua nago, eta kontaldeak ementzen. Azkenengo zeman genuen kontzertua Zumaian izan zen, eta nik uste denontzat izan zela, ez dakit, nik uste normalia baino doble bizitu genula, ze, ez dakit zen baten bora, kontzertuik eman gabe, egia esan, nik pertsonalki, pixkat, beldurra neka, ez dakit, inseguritate bezala esaten nula, ez dakit zeukikoten aurrian, ez? Ze bezala ohituta ez daude, jendia hor, batzutan taldeka, baina egia esan, ez zitzean haina arrarua. Bai, klaro, eszenatoki altua zane, bai, jendia hemen behian zeon, eta orduan pixkan nahi gabe, kantatzen duen, ni atzea behira neon, zesaten, oie, atzea eskit parian. Baina, dana oso iluna zeonde bai, orduan, jendiakin, nik nabaritu nuen, enula igual konektatzen. Osa, nik, ez da gitze ohitura dakat, kantatzen denean nik jendiai behiratu ite jot. Osa, aldatzen juten ez, nik behiratu inberdet, ez da gitze badan, baina, hola, egoten ez lasaio, ez dakit. Eta, hoi, enun guztiz lortzen, ze, dana iluna zeon, jendiain behian, da nik behiratzen nuen, desetet. Haingoet, inorez bat zeon bezala, eta listo, baina bai. Arraro izan zen, baina aldi berian oso ondo pasatu nuen, eta kriston ilusioekin hartu genuen. Ni bientzat kriston ilusioekin neon. Urduri ez, ja kakikin lehenagorek beste proiektu batzutako daula kanta pila grabatu nituen,
Eta orduan garatezan, nire etxea bezala. Orduan alde hortatik esan nun, eskerrak, ze bestela egongo nintzen. Kriston urduri, baina ez neonan, etxean bezala, ze tokila pixkat ja ezagutzen nun, da, baina bai ilusioakin, ez jakintasunakin zenik esaten nun, kantuak dazkau, eta gero grabatzean nola geldituko ja, ez? Ixakek beti esatezian, ikusiko zu, gero kriston pila aldatukoa, kantak asko aldatuko ja dani. Ikusiko dugu, eta kriston ondo, zekaki azkenen produktore lanetan deibilia, eta nik uste kanta bakoitza emate zion, bertzun zerbait, oi, eta igual zela gauza txiki bat, baina nire ustez kantua orokorrean asko aldatzezuna edo asko gehitze ziona, ez dakit. Eta ni behintzat, bukatu genuen diskoa esan hon, ezin sinistu. Hola, izan zen. Bai, nahi estilo dana gustatzen dizkit, eta kantuak iten jarri ginean, ez genuen pentsatu, ingo deu talde bat, ez dakit, kantak dazkana danak poperuak, edo dana rock, edo dana funky, izan zen, kantak ingo ditugu, ateatzean ateakoa, eta azkenen, bai nahi eta bai isaki musika oso ezberdina, estilo ezberdinetako gustatzen zaigu. Eta orduan, hola, atea zen diskoa, kanta bat, gauza bat, bestia country, bestia funky, bestia rock, nire ustez, jendia gustatu zaio, ez hain ezberdina izatea, ze galdetzezu eta bai nahi hau gustatzen zait, eta beste igual kontrakoa, nahi beste hau gustatzen zait. Baina bai igual bigarren diskoako bideratu gaudela. Gustatzen zaigulako ja, bakigulako ze gustatzen zaigun, estenatok gainean gaudenean, eta baina bueno. Hoi da, nik galdetzekoa naiz, Ni hasieratik diskoa zekaten momentutik esan onda zein gustatu zaizu gehiena, eta gutxina, eta bestia. Ni hola naiz, oso gustatzen zait, feedbacka jasotzea, nik bai hobetzeko, ez? Eta gainera gustatzen zait feedbacka egitazkoa, zerbait txarra esan berbaiazu esan. Nei ondo etorriko zait. Ez gustatzen esatea, bai, danak ondo, eta hau izki honena, eta hau bestia, baina danak asko gustatu zaizkit, ez? Zein ez zaizu gustatu, ze ez zaizu gustatu. Orduan, nik uste pixkat hola gehala kore bai, ez? Pixkat danetikan, eta aldi berian nik uste diskoa lagundu jola, ze, nik bainek ala helburu bezala du, behintzat, pertsona bakoitzak bilatzea kanta bat gustatzen zaiona. Eta nire ustez, jendia gustatu zaio. Bigarren diska prestatzen gabiltza, kantu batzuk ja badazkau, eta hasieran, gure asmoa da kantu batzuk grabatzea. Baten bat ateratzeko, ze oain disko oso bat ateatzeak ez daka zentzua, ez leheno esan deten bezala. Eta orduan, bai nahi duela jun garatea da kanta batzuk grabatu, eta atera edo, hoi da oaingoz dakaun asmoa, eta bitartean, kantu gehiago egiten jun, da egoera pixkatu betzeanean, bigarren diska bat ateatzeko aukera dakaun. Orokorrian hola taldien ikuste pixkat denoko Nikola nabaritzet. Beldurrakin bezala gaudela, esango dugu. Hau da, gauza berrik ateatzeko garaian ebai, zeguk adibidez, bigarren diskoa hor dakau, erdi prestatuta. Baina beldurrakin zesatezu, jungo naiz grabatuko eta aterakoet eta zer. Ezin dut kontzertuik eman, ez dakit. Eta orduan nik uste denok pixkatola gaudela, zezkenen bai diskoa ateratzea, kanta grabatzea berdin du, inbertsio bat da. Orduan nolabait ere, diru hoi bueltan jaso berdezu, eta ez badaude kontzertuk eta ez badao, ez dakit. Egoera zaila dago. Nik uste ezberdintze dela gozakitea, baina hola gaude eta... Bat, bi, hiru, lau... Hasieratik izan zen, ilusio bat bezala, etxean gaude baino, zazpitan, zer urgo norbait ikusiko dugu,
Eta ideia lukenena izan zen, beak botazun. Zerbait egin behar dugu bai, ez dakiz ez, ze hasieran 2 aste izango ziana, gero etzian izan, ez? Eta esan genuen, venga, animatzen ez nire bai laguntzea, eta gero zenbait ere Ugaitz Agirre laguntze zegula. Eta, hoxe, jendia bilatzen, da, 2 aste ingo ditugu edola, eta gero luzatu, eta azkenen momentu baten esan genuen, hau ja, gaten berda, ze azkenen lanare bada, ez, eta behin jauzte ziguela kanpo ateatzen, bestia, zentzuare, ez genion ikusten, ja, orduan, itxian konfinauta ginela, netzat, ez dakit, netzat bai izan zen ilusio bat, proiektu bat eta zerbait dakatiteko, ez? Holako Sortzen elkarrengana hurbiltzen. Bai, gainak gure helburua izan zen hasieran, bai betikoak, zebakigo animatuko diala, eta beti-betikoa, baina aukera eman genuen, hoxe, nahi dunak, kateatzea berdin du zeitezun, zuk pres balin mazaude zerbait iteko da jendiai erakusteko, aurrea. Eta bai bializizkiguten marrazki batzuk, osea, jendia gauza bialtzen ez zitezkigun marrazkiak, bertso bate bai jaso genuen, osea, gauza ezberdinak. Eta gero parte hartzeko garaian gure bai pixkat, bagenekin zen ekitezun zer, ez? Hor izkutun gazteguak eta txixatu genitu da, benga. Eta azkenen animatu zuen. Sortzen bakardadea isolatzen. Agintzen dizuten lelo ura mututu da. Nire Espainiak non jarri nire aukera, zurekin ez ere nire aukera da. Entzuidazu argito zen ez etza beti ere. Ez etza da, gu ez gatoz puso isil, ez muga hautsiko dugu. Zuen itzakitzez durrundu, ekintzekin ahuldu. Putzusa, konenean, gurean gurek lurra joko du. Orain bai, zerbait aldatzera doa. Gaurro egin bihar ura zure mirabe, enaiz izango zure eskomakorren jostailu. Emakume izatutxak zure gatibu egiten ez nau, ez nau. Boterea ausardia besten eskutan, alduna egiten nauen guztian onda. Gaurkoan ni errepide ontan gidari bai erreinuen. Erregina, gu ez gatoz puso isil, ez muga hautsiko dugu. Zuen itzakitzez durrundu, ekintzekin ahuldu. Putzusa, konenean, gurean gurek lurra joko du. Orain bai, zerbait aldatzera doa. Gu ez gatoz puso isil, ez muga hautsiko dugu. Zuen itzakitzez urrundu, ekintzekin ahuldu. Putzusa, konenean, gurean gurek lurra joko du. Orain bai, zerbait aldatzera doa. Zerbait aldatzera doa. Zerbait aldatzera